Hoy teníamos que comentar la cantidad de frases que decimos una y otra vez en educación, pues por ejemplo, metodologías como el aprendizaje servicio, o que el alumno tiene que ser protagonista de su propio aprendizaje, la ayuda entre iguales, todo ese tipo de cosas. Pues hoy estamos haciendo precisamente esto, ¿no? En Herrikide llevamos muchos años con todo el tema de la resolución de conflictos, con el tema del rincón del consenso, de la mediación. Entonces, los mediadores están esta mañana pasando por todos los grupos de primaria, que son 18, explicando qué es la mediación, qué hacen los mediadores, cuál es su función. Entonces, muchas veces solemos decir que hay que dejar que lo haga quien realmente sabe de esto. Y los que saben de esto son precisamente ellos. Y son ellos los que han querido preparar esta formación con toda la ilusión del mundo. Y tenemos constancia de que muchas veces el propio alumno, explicando a otros alumnos, consigue llegar a ellos con más facilidad incluso que nosotros, ¿no? Entonces, este es el objetivo del día de hoy. Bueno, kaixo, gu Mikel eta Dalal gara eta gaur bitartekaritzari buruz hitz egingo dizuegu. Badakizu zer dan hasieran, no? Zer da bitartekaritza? Bai edo ez? Ez? Ez. Ba, gaur ikasiko duzu. Bueno, ba, gure aurkezpenean hitz egingo dizuegu. Zer da bitartekaritza? Zein dan gure lana? Guri nola eskatu laguntza? Nola eta nora joan bitartekaritzara? Arauak daude, orduan esango dizkizuegu. Bi bideotxo, antzerki bat egingo dugu. Eta gero quiz bat, a ber zer ulertu zuen. Bueno, zer da bitartekaritza? Ba, bitartekaritza da bi pertsonen artean haserretzen joan behar dute, bi pertsonengana zapilaren jakin. Hau da. Hoi. Eta gero, laguntza eske nahi dutela, berriz lagunak izan edo, eta juteia, harreran dagoen gela batea eta hor konpondu dute arazoa. Gure lana da, lehenago Mikelek esan duen bezala, zuekin joan bitartekaritza gela, eta zuen arazoa, guk ez dugu bideratzen, baizik eta zuek egiten duzue, eta orduan gu bakarrik lagundu egiten dugu. Bueno, guri nola eskatu daitekeen laguntza, leheno esan duen bezala, zapil laranjarengana joan behar zeate bi pertsonena eta, laguntza eskaini, eta joan nahi duzuela bitartekaritza saio bat itea, berriz lagunak iteko. Nola eta nora joan bitartekaritza? Nola? Ba, gurekin, eta bi pertsona haserre daudela. Baina egon behar zute ados nahi duzutela joan. Eta nora? Ba, leheno Mikelek esan duen bezala, harrerara. Hor dago atetxo bat, eta han lau aulki eta han esertzen zate. Bueno, daude, arau batzuk betetzeko, bitartekaritzako saio baten, beti egia esan behar dela, ez aztoratu, besteai utzi txanda, hitz egiten da honen. Baina egia zuek bizi dezuena. Guain egingo dugu antzerki bat, zuek ikusteko hobeto, bale? Bueno, hau izan da, dena, pixkat bitartekaritza. nola dan, bale? Ta ez eduki beldurra aukitzeko. Hoi da, ez eduki beldurra juteko, hau ez da zigorra bat, bale? Bale, Bueno, ba, hau agur. izan da guztia, espero dugu gustatu izana. Agur.